Superondo! Zer bonitu dizute? Pila gauza, baina dakizu zein den... Kaixo! Dakizu zein da gehien gustatu zaidana? Mikrofono la rosa, superpolita. Begira lagunak! A ver... Atzo amonak irusiz ezkidan. Nikolako multzo bat daukat, zera? Baina inbeste? Ez dakit. A ber, utzik uste? Kaixo! Kaixo! Igual tene dituke, no? Eta dakizu zer? Zer? Gainera, abesten du eta jartzen du musika. Kaixo! Ni nahi dut bat. Ez. Bai, eskatuko diote lentzeroari. Baina ezin da izan la rosa. Horrengo geltokia eskola. Heldu gara. Guazen. Bale, baina bakarrik morea. arte. La rosa ezin da izan, Ekarri gira, Bale. Eta ekarri duzu irakasleak eskatuta. Nik ekarri dut hau, nire liburua da. Nik ekarri dut birentz eta porrotik. Nik ere eskatuko digu irakurtzeko. Venga. Nik ekarri dut bai. Sarta! Ekarri dituze liburuak? Bai! Oso ondo, utxe eta etorri, korre bat ingo gauta. Unuz, dugun. Etorri. Hala, zer da hori? Guztoño. Aztailak erakutzen bizkiezu. Notu zuen. Kosko, olo, boro. Hortu. Toro. Izki. Toro. Zigizi. Boi. Eta niretza? Ui, ez daude. Emaia zu poltsa. Hortu. Begira. Olo! Marrazkak egin nahi dituzue. Bai! Hori, oso ondo. Zuk ezin zara egon hemen, alde mendi. Zoaz, kanpora. Goaz hobeto guka espera. Tok. Bai? Kaixo, miren. Kaixo? Zuzendariarekin hitz egiten egon naiz eta ordezkapen bat egin beharko duzu. Ordezkapena. Bai, sentitzen Baina, benetan ez da senyora heltzen. Au! Haze mina! Izitu zaitu! da! Aino, hau nire da! Nik hartu du! Oso niretzat da, hartu norea, dela superpolita. Ala, zumarrazki polita. Aitarentzako da, bere urte betetzea delako. Ala, ze suerte. Begira lagunak, nor da hau? Paula! Perdi. Baina pizka bat aldatu behar zaio, lodiagoa dago. Horrela bai. Ai, horrela, bai, berdinak dira. Bai, Ikizun egin, bale? Bai, eskerrik asko, zuzor egingo, bai, agur. Ordezkapena. Ai, ama, ordua da. Jaso eta guazen bazkaltzea ordua dela. Guazen. Eskerrik asko, maitia. Ze polita, emango diozu amari. Nik etxea da. Baina hundia. Bai. Guazen. Loli, maitia, danak etorri dira, ion barnatza. Bale, lasai. Bano, agur. Zer egongo da bazkaltzeko? Tortilla! Nazarro jam daude. Tomariaren nahi. Bueno, Ainoa, gutxi eskatu. Kaixo, Loli. Baina gutxi eskatu eta listo. Ez horregaitik. Honetik. Baina denak janbarko dituzu, Kaixo, Loli. Kaixo. Horrela, listo, eskerrik asko. Honetik. Egunon. Ainoa, nire lekua kendu. Nire lekua da! Txilekua eta listo, horrela. Kaixo, maitia, zer moduz? Bueno, Goze zara? bai, gehiago emango didazu mesedez. Bai, noski. Begira zenbat jango duen gaur Paulak.
Nola jarriko den. Ja, pila bat da, beti berdin. Eskerrik asko. Honekin, Maitia. Hau gehiagik izan da. Ke ba! Hau ez da barregarria. Venga, zozo! Venga! Baina, zer demontre gertatu da hemen? Ez gara guk izan! Dena zikin dago. Ez du garbituko. Garbitu beharko duzue, oraintxe bertan, dena sartu hemen. Ringada honengatik beti jaso behar ditugu gauzak, eski? Beti berdin! Bai. Kaixo, mire. Oli, zer? Ba, arazo bat izan dut oraintxe bertan jantokian. Zer gertatu da? Ba, ez dakit Paula eta bere ikaskidea. Paula? Bai, dena zikin aurkitu dut, ez dakit zer gertatu den. Benetan? Bueno, ontzi jango nazta, bere ikin itzen gogu. Bale, mila esker. Ai, ama, benetan, zer gertatote da orain? Zer gertatu da hemen, zer egin duzue? Paula izan da. Berari ere bizan, Bueno, klasean itzen dugu, guazen. Malen, etorri. Beti, Paularen gatik jaso behar ditugu gauzak. Gainera gure errua da. Naskatu gana, eski horrela ez. Venga, etorri. Guazen. Jostailuak hartu eta guazen jolastokira, mesedez. Bai, Paula, etorri momentu bat. venga. Azten naiz, bale? Bale. Klak. Ondo zaude? Sis. Bueno. Ondo zaude? Klik. Bueno. Txas. Ondo zaude? Klak. Bueno, etorri horretarako, danok batera jolastu behar duzue, bale? Paularekin jolastu, mesedez, danok batera jolastu behar duzue. Zintzo ibili orain nator, bale? Ez dugu zurekin egon nahi. Ez zara konturatzen. Ez duzu ikusten behartuta gaudela zurekin jolastera? Ondo, goazen bai. Kepa guazen. Agur, ama! Agur, itxoin! Noiz zeuren! Alkatu, eskama lokatu egin da. Eta mikrofono? Esatite makaleko gauzak direla, hori eskolan ez da ekatzen. Badakizute zer? Atzo Zer? nintzen parke berrira. Hau dira? Bai, eta bota nintzen txirriztaki. Nire bai dengo astean. Nik ez dut Kaixo. Eta zer moduz? Bueno, begira zer egin nuen. Lagunga! Dakizu ezer, begira. Nire urte betetzerako gonbidazpenak ekarri Hala, mila esker. Eskerrik asko. Zer da hori? Zuretzat ez dago ezer, ezera nire laguna. Bai, baina berandu helduko naiz, ingelesa daukat. Urrengo geltokia eskola. Goaz! Heldu gara. Eta dakizu ezer. Txokolatezko tarta izango da. Gainera, nire amamak egindako tarta izango da. Bai, eta sorte. Marazkia. Bai, pritzesa. Eta lagunduko diozu. Bai, ez da. Bai. Pero urte betetzara. Bai. Mochila kotxe eta hartu jostailu eta baso jolastokira, bai? Hartuko dugu, bai. Hande leño, margotu dezake? Bai, nahi duzuena. Bai, batera. Baina, nik ez dakit jolaste. Bueno. Bai. Berriro be ordezkapena. Zerbait egingo dut. Badakit. Beste irakasle batekin geratuko zarete, bale? Zintzo ibili, mesedez. Mikel, joan barreaz ordezkapena daukat. Geratu beraiekin, mesedez.
jon bikiratzera ez datorren irakasleak horri. Bai. Paula, dakizu zer? Makarroiak handik dituzu? Makarroiak! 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 Gose zara? Ez dakit zer egin, baina zerbait egiten badut, lagunik gabe geratuko naiz. Zuk ze pentsatzen duzu, lagunduko zenioke? Bai. Eta zuk ze pentsatzen duzu, lagunduko zenioke? Ez dakit. Ba, ni agian denak altxatzen bagara eta eskuak ematen baditugu. Orain ondo sentitzen naiz. Baina hau ez da realitatea. Ai, ketzera goaz. Ni ere banoa etxera. Kaixo maitia! Sama, Zer moduz? ondo? Zer moduz kaso eskolan? Bueno, Zer egin duzu eba? margotu. Bai, eta zer margotu duzu? Lore bat, baina ez dute karri. Ez didazu ekarri, bihar ekarriko didazu? Bai. Bale, eta goze zara oraindik? Bai, pizka bat. Nahi duzu zer egitea faltzeko? Bale, Bale, ba oraintxe bertan etorriko naiz, bale? Etorri, telebista ikusi. bale. Ba, zeo zer egin beharko dut afaltzeko. Gezurra esan diot. Gezurra esan diozu. Ez ditut lagunak. Ez dituzu lagunak. Ez dut bazkaldu. Ez duzu bazkaldu. Ez dakit zer egin. Ez dakizu zer egin. Hau oso gogorra da. Hau oso gogorra da. Zergaitik esan diot gezurra amatxori. Eskolan oso gaizki tratatzen haute. Eta ez dakit zer egin. Hau oso gogorra da. Telebista ikusiko dut. Elurretako gizonaren bila. Paula, afaltzera! Bano ama! Gaur, ez datorri Paula autobusean ez da? Ja, egia ez da zorri. Gaur ez dut ikusi. Agian gaixorik dago. Auskalo. Begira, hor dago. Gaur hiltzen etorri da? Agian gure erruagatik. Eba. Ondo torreko zailo Egia da. Baina badakizute ez egun den gaur? Ostirala! Ostirala! Iritsi da! Iritsi da! Ostirala! Bueno, Paula, gaur lehenengo asatoz. Bai, kaixo! Ze ondo! Kaixo! Kepa, oraintzen ator, bale? Baina nola zoaz? Oraintzen ator. Zer egin dugu? Ez daki. Andereño, zer egingo dugu? Etorri, bingiko horrean ez ere. Eta Paula, non dago Paula? Ez dakit, komunan egongo da. Banda. Bueno, orain etorriko da, ziko gara. Gogoratzen duzue zenbakiak? Bai! Ba, jarraituko dugu, bale? Hau adibidez? 5. Sei! Ez, hori bederatzi da! Sei! Ez, ez! Sei da. 7. Oso ondo. 8! Bikain.
9. Oso ondo eta... Zer izan da hori? Zuen errua izan da. Eta gure errua izan! Zuen jo duzue. Gezurra! Denak jo diogu. Zuen errua izan da. Zuengatik dago lan. Zuek egin diozue hau. Agian guztion errua izan da. Egia da, min handi egin diogu. Bai, pasa egin gara, eta begira orain. Eta nik ez naz ezertaz konturatu. Zerbait gehiago egin behar nuen. Lehenago geratu behar nuen, eta beregana hurbildu. Egia da, gure errua izan da. Etorri, izaznen. Esarkada bate batera. Bale, ordune orain oso azkar, bale? Amaituko dugu, baina oso azkar. Hau gertatzen da realitatean? Bai. Egin dugun guztia gertatzen da realitatean, eta ez da gauza bakala, ez da edozein gauza. Hau dena da erreala, dena, ikusi duguna. Hemen, bueno, ni emozionatu naiz, zuen antzezpenekin, honekin baita, baina kontua da realitatea dela, eguneroko realitatea, hori da kontua. Orduan, haure eskuntzan guen eskuetan lehenko gunean, Itziarren ekarpena uste dut oso ondo gonzela, Anderrek esan zuen uste dut Ander izan zala, edo esakit nork, hori, lehen eskuntzan igual edo bigarren eskuntzan gertatzen dela bulina eta haure eskuntzan. Baina Itziarrek esan zuen, bere semearen klasean klasu bat dagoela, bulinekoa, oraintze bertan eta haure eskuntzan dago. Orduan, karpen hauek beti onak dira, ze batzutan pentsatzen dugu gauza bat eta ez da. Haur hezkuntzan zoritxarreiz, naiz eta 5 urtetar arte izan, baita gertatzen da. Gauza pilo komentatu alditugu ez, berriz ere irakaslearen errua berandu egin sentitzen dugu batzutan, ez? Konturatu behar gara, noiz tratatzen dugun pertsona bat, noiz baztertzen dugun pertsona bat. Eta ez da oso agerikoa izan behar, baina badakigu egiten gaudela. Behintzat neurri bateraino. Eta hori ez gara perfektua, baina aldatu dezakegu. Bai? Hau eta da konsientzia hartzeko, gure empatia garatzeko eta baita irakasleak izango garen heinean gure empatia gehiago erantzeko. No? Hau ikustean, antzeslan guzti hau ikustean, zuentzako egia da igual konsientzia pixkat hartzen dugula, edo behintzat apur bat konsientiagoak egiten garela, eta agian gerorako behatuko dugula gure jarrera batzutan. Zer uste duzue? Izan daitekela? Bai. Izakarri pintatzen duzuena. Nork sufritzen du hemen, suizidio batean bere burua hiltzen du. Suizidio batean amaitzen da, hau gertatzen ari da, umeekin, bai? Eta izan ere, zu bizi izanen lekutik, hau da, amildegietan, goratzen dut Jokin izeneko mutil bat, txikitxo bat, bota zela, ez duela urte batzuk agian gogoratzen duzu. Hori gertatu zanean. Por la galea. Sí, etxoko amildegietatik bota zen, un betxo bat. Orduan hau gertatzen da. Horrela, gure umea izan daiteke. Ulertzen edo gure ez dugu maite behar. Maite ditugu ume guztiak, ez? Ez da gure umea izan behar, baina dinot, pentsatu bestela zure etorkizuneko umean. Orduan, hori, nork sufritzen du batez be, bere pertsonaia. Bere pertsonaia lehen esan dugun bezala, umeen kasuan biktimak dira, ez dira horrenbeste zapalduak, metodologia honen arabera, bai, orduan, erantzun behar dugu guk irakasle bezala. Helduren batek zeo zer gehiago egin dezake hemen ikusi ez duguna, zeo zer gehiago egin daiteke. Nahi dugu saiestu eta benetan hau gertatzen da, nahi dugu saiestu, hurren urtean
edo hurrengo urteetan hau gertatuko da. Ume batzuk desagertuko dira. Gurasoientzako, akabo, betirako. Irakasleak gara, hau nolabait zer gehiago dezakegu. Eszenaren bat aldatuko zenukete, edo irakaslearen papera. Adibidez, irakaslea galdetzen dionean Paula da, ez Kristima. Zelan dagoen, bueno, baina ez du gehiago zistitzen edo ez dakit. Adibidez, jantokiarena horren ostean ez dakit, ez du komentatzen klasean. Bai, oso ondo izatu duzue, baita beste antzezpenetan. Azkenean lortu duzue, oso ondo ez, uste dut, saltsamea egin dugula, como que hemos hilado fino, saltsamea egin dugula eta ñabardura asko sartu dituzue, orokorrean zuen antzezpenetan. Bizitzaren konplexutasuna, ez da hain erreza. Nola ez da konturatu irakaslea? Nola ez da konturatu jantokikoa? Bueno, estruktura bat dago atzean. Lehen aipatu duguna, oso samatuak gaude, edo prekarietatea, edo jantokian bi pertsona egon behar dirataz daude. Prekarietatea, publikoak jasotzen ez duen dirua, ez dago osasun publikoan, hezkuntza publikoan nahiko den dirua, ez dakigu nora joten denez. Orduan, ez da hain erreza, baina daukagunarekin zer egin dezakegu erremediorik gabe, agian identifikatzen edo zein gauzatzo txikia, naiz eta txikia izan, identifikatu bezain pronto agian, protokolo bat aktibatu. Gero, ez bada egia, ez da egia, begira, pentsatu dute zerbait gertatzen zara eta ez da gertatzen hobeto. Baina, ez, hobeto, zer uste duzue hori egingo zenukete irakasle bezala, hau da, me voy a pasar de preocuparme o identifikatzen badut, detaile bat, fokoa jarriko dut hor. Ze bestela dena difuminatzen da bizitzan zehar. Jantokikoa behin, azakitzer, bere errua izan da, eta iskanbilak sortzen ditugu eta ez dugu identifikatzen, hau ez da iskanbila, hau ez dira bakarrik makarroi batzuk lurrean. Hau da, hau gertatzen ari da. Bai? Nik uste horrelako dinamikak ere, nekin eskola dramatikoaren bitartez, haur eskuntzan. Bai. Igual ez antzerki serio bat horrela, baina bai jarra ditugu egoera batzuetan. Agerraldiak agian. Egingo dugu, ez dakiz... Roleplay bat, Roleplay bat, haur eskuntzaren amaieran egin dezakete, ez? Bai, zer pentsatzen duzue? Zera, Azierrek esaten duena, 5 urte dituztenean eta 4 urte, ze, klaro, umearen garapenaren arabera oso helduak dirala ez. Baina 5 urterekin, agian antzerki batez, baina agian agerraldi bat, eszenaren bat, landu dezakegu baita, berak esaten duen moduan, beste ertzenbide bat. Dramatikoki, joku batzuk, joku jolas teatrala edo agerraldi bat non zeo zer gertatzen den, igual ez da oso zuzena. Pero como que les suena, ez dakit nola esan, ez? Igual, identifikatzen dira pizkatzo bat, eta landu daiteke antzerkiaren bidez, haur eskuntza eta emozioa iritziko zaie, igual ez dute lertuko... Emozioa iritziko zaie. Nik kasu bat, begira, behin, bullying kasu bat zegoen nire eskolan Portugaletekoa naiz, kanpantzari ikastolara nintzen. Nire aizpa hor zegoenean eskolan, bere lagun mina bullyinga egiten zion beste neska bati. Eta jantokikoak deitu zuen nire ama. Begira, zure Eider, matzalen da nire aizpa, ez? Eiderreko gauza hauek, nada que ber, ez? Nire aizpa pertsona hona da, baina bere lagun minarekin, ez zuen ezer egiten, berarekin zegoen, berari pixkat laguntzen, momentu hartan, 12 urtegaz. Eta nire amak, bere zapatuaren ama deitu zuen, eta kafetegi batean, elkartu ziren, Portugaleten, bestea bullying jasotzen zuen alaba, bere ama, nire ama eta nire aizpa. Nire aizpak ama horren, emozionatzen naiz, ez? Baina kafetegi horretan ama horren mina ikusi zuenean 12 urterekin, den aldatu zitzaion, ez? Ulertu zuen, ez zuen ulertzen, berak ez zion eman zuen ez ere bezegin, baina konplize ezara zegoen. Bere lagun minak itxaslek egiten zuen, bai? Ni ez naiz hor egon, batzuk ez gara inoiz hor egoten, beste batzuk bai, ez dago
epaltzeko, baina batzutan konturatzen gara, momentu batzuetan, bestetan, bai? Inor ez da libratzen, batzutan agian, hor daki, batek daki, orduan, berak bere amaren mina, ez bakarrik neskatzoaren mina, ikusi zuenean ikastolatik kanpo erreakzionatu zuen, konturatu zen. Orduan, zergatik ez, agerraldi bat, non, edo bizitzan, agerraldi bat, non, edo irakasle bezala, ama ekarri eta bullying jasotzen duen neska, eta mina ikus dezaten ikasleek. Bilera bat egin, beste irtenbide bat, bilera bat egin irakasle bezala, bi amekin, mina ikus dezaten. Bai? Beste mina ikusi behar dugu. Mina egiten dugu, bai? Orduan, oso lan ona, guztio soriona, guztioi. Txusma, eskerrik asko, voy a cerrar con ellas, eskerrik asko. Txiko dugu. Itxiko dugu borobil batean, momentu batean, mesedez. Itxaron, segundu bat. Bueno, itxiko dugu horrela, bat falta da jendea, baina, bastante lortu dugu, ez? Pertsonasko gara, bastante lortu dugu, ez? Neskak, etorri eskontera. Venga, nekamon. Vale, orduan, eskerrak eman nahi dizuet, zaila izan da, asko gara, ez da inoren errua, ratioak ospatuak dira, eta horten, inoiz baino dramatizazioan, pertsona gehiago, ikasle gehiago izan ditugu, eta egiten dugun lana oso delikatua da, suposatzen dut, espero dut zeo zer ikasi izana, zeo zer erramintak eramatea, izatuko duzu, denbora daukazua izatzeko, memorian, lan individualan, esan bezala, gabonetan, egun batzuk lan individuala egiteko nahi baduzue, luzatuko dut. Niri interesatzen zaidana da, lasaitasunez, gogoeta hori egitea. Orain igual esarete konsiente, egin duzuen lan guztiaz, baina igual etorkizunean, hilabete batzuk edurren urtean, zerbait ikusten duzu ikastola batean, eta klikak egin duzue poliki ze. Dena egin dugu horrela, espres. Baina eskerrik asko, ze oso ondo uste dut atera direla antzerki foroak, eskerrak eman nahi dizkizue. Hori, zuen gorputzan jartzeko talentua, nahiko ondo esarete aktoreak, oso ondo atera da, foroak oso ondo mondira, komentarioak egin dituzue, batzuetan lengo gunean beste urteetan baino komentario gehiago dituzue. Eta, ¿no pudiste hablar ni del corro este emocional de cierre? Ez, gauza bat, eskerrik asko, eta zeo zer, esan nahi baduzuen, izteko ez esan esaldi bat, baizik eta hitz solteak, agian zerbait ikasi duguna, edo zer geratzen zaizue lan oso batik. Hitz solteak esan nahi badituzue, nik eskerrik asko, talentua, konsiente izan zuen talentua, zuen kapazitatea, zuen gaitasunak, ahotsan erabiltzen duzuen gorputza, haur hezkuntzan, segurazki horrela erabiliko duzuela ere, bai? Geratu dut ondo, baina solteren bat, zerbait ikasi duzue, uste duzue ikasi duzue bat?